Sanferminetan jaia bai eta sabela bete ere bai. Gastronomiak leku garrantzitsua dauka gure jaietan eta hori dela eta katakrakera hurbildu gara bertan hamaiketakoak, bazkariak eta bestelako jakiak nola prestatzen dituzten ikustera. Goazen! Katakraken sukaldera sartu gara eta hemen gaude Maitanerekin. Bera, katakrakeko sukaldaria da. Egunon Maitane. Egunon. Pixkat, azaldu iguzu hemen egiten duzuen lan bikain guztia. Bueno, hemen ontxe harrapatzen gaituzue hori eguerdiko menua prestatzen, saietxak prestatzen, eta emango dio buelta, ateko ditut ez erretzeko momentu batean. Eta, gure egunerokoa izaten da, azkena, izaten da, etorri, hamaiketakoak prestatu, pintxoak eta frituak batez ere, zeren Sanferminetan frituak dira gehien konsumitzen diren jakiak ez kolesterola eta gantz desente. Eta gero menua prestatu, gabiltza bi hiru sukaldari, eta ordua gure menua dira lau sarrerako zentrora eta gero beroak aukeran. Eta hemen txibiltzen gara, gaur tokatzen da aragia, urrengo egunean salsak edo barrunak edo, joan aurreratzen eta ditugu 5 sarrerako eta orduan prestatu. Tartekare postreak behar dira, joan aurreratzen, menua batez ere prestatzeko. Aipatu duzu, pare bat edo 3 sukaldari ari zaretela lanean eta hamaiketakoekin hasten zaretela edo hasten duzuela eguna, baina jarraian bazkariak prestatzen egoten zaretela. Ze ordutan hasten da zuen egunerokoa? Hemen sukaldean, etortzen gara 9 aldera, lokala irekitzen dugu 11etan. Orduan, pixkat prestatu, apainatu sukaldea, zeren bezperan egon bada festa, nabaritzen dira ere ondorioak, orduan etorri behar da pixka dena prestatu, eta azten gara tortillak eta bokatikak eta alakoak prestatzen, eta eta gero menuak eman eta gero, jaso, eta etortzen denean releboa, bakoetza, bukatzen du bere eguna, 8-9 ordu eta gero. Eta ondoren, etortzen dela gaueko txanda, horiek egiten dutela gauerako bokatak hamburguesak edo behar dena, patatak edo. Oso ongi, eta oraintxe ikusi dugu saieskia egiten ari zaretela, eta pixkat erakutsi aldi guztu ez dakit oraindik hasi zareten edo honetaz gain bazkarirako zerbait prestatzen. Pixkat hau da orain daukaguna bidean, ez? Hau indikan erregosi behar dira berazkiak eta 2-3 orduz poliki-poliki labean izan, gero salsa konpondu eta bar.
hortxe ditugu ere bai, egaluzea dela garaiko gutixia eta arrainetan, eta hori prestatuko dugu, amoztuko dugu gero plantxan egiteko tita, iaia berotzeko bakarrik. Pasta Martinelli daukogu hori ere salsarekin ateratzeko, eta pixkat goaz dena plater guztiak onak hartzen edo konpontzen, ordu bitarako ongi iritxalizateko gauzekin. Eta beste sukaldariak egiten duena da, sarrerakoak edo ensaladak eta hori joan prestatzen, enplatatzen eta izateko ordu bitan dena eman alizateko. Ze, San Fermietan ere jendea etortzen da berandu, denak batera, eta talde handiak, orduan hori izaten da momentu estua. Izan behar duzu dena prest. Bai. Hortxe duzu, gaurkoan garaiz etorri gara eta ezingo dugu bazkarirako platerrik dastatu, beste batean etorri beharko gara, baina kasu horretan bazkaltzera. Mila esker hain ondo hartzeagatik eta sukaldera sartzea uzteagatik. Zuei etortzeagatik, mila esker. Zuei. Gastronomiarekin batera, lehen aipatu dugunez, eskaintza kulturalak ere garrantzia handia dauka San Fermietan, baita katakraken ere. Hori dela eta Xabirekin gaude, katakrakeko kidea bera ere, eta ze antolatu duzu aurtengo San Fermietarako? Beste urteetan bezala Black Fermin programazioa, eta aurten izan dugu sortea, ze berreskuratu dugu San Fermineko kartelaren konkursuan bat kanpoan geratu zen, eta egizutenak gure lagunak ziren, eta berreskuratu dugu Veronika eta Fatimarekin. Eta ja izan dugu lehenengo ronda, 6an, 7an, eta gero beratzen egon zen etxan magoa. Eta ja ostegunetik aurrera hasten da berriro programazioa. Osteguna izango da neko egun potentea, etorriko da Portugaleteko DJ bat, gero Guarimba, Iruñeko kumbia talde bat, Brick Paco, Senegaleko abeslaria, baina Iruñan finkatua dago, eta Selecta Estepi, bat sound systemeko DJ-a. Gero amabian izango dugu Nizuritasuneri, dela Euskal Trap talde bat, Genteria aldekoak, eta gero Itxaletan Zua dela beraien DJ-a eta montatzen duela Kristoneko parranda. Eta larun batean da Pikara Fest, Pikara magazinekin batera antelatu dugun festa, gero da Fresh Meat, De Capricho, gero gongo da sosketa bat, selektorak eta jaian guagua. Eta gongo da egun osoan baseitatik aurrera, bukatu arte parranda. Eta ja igandean, arratsaldeko 7etan egongo dira Reggae Sound System, dela kolektibo bat reggae musikaren inguruan, 10 herritan Katanga, Kolombia ritmoekin duten musika, eta bukatzeko urte guztietan bezala Pobre de Reimi, DJ Reimirekin, egongo dela gurean. Black Ferminak izten. Egitarau oparoa antolatu duzue katakraken eta badakizue, tripa bete eta erritmo pixka bat jarri nahi badiozue zuen San Ferminei, katakraken aukera duzue.
Kaixo, zer moduz San Ferminak? Oso ondo, hemen etorri ondartutik, gaurko gune eta bisarko gune jaidak hauela aprobetxata, hemen San Ferminak ospatzen. Eta zer egin duzue, noiz iritsi zineten atzo? Atzo gabaz aia ginean, bihar amatxu genuen, eurizioa zizan ondarrun, dezan genuen, aprobetxata guz, de San Fermin eta etorrikoa. Eta euriarekin atzo zer? Bueno, barruti buzti, de kanpotik ere buzti, ez, biak. Eta gaurko ze plan? Gaur hemen gabize gau paseru topan asan, moten dago ez dagoela topako, girizakin ero, botabikoro parrandi, baina bueno, aleginak ingoro, Euskalduna topa eta giro on baten bile, topakoro, zoze. Eta zer moduz pasa duzue? Ondo pasarou. Egiz esan, eurixen jabenez, da beru, ez da esan aurreko urtitako moruko San Fermin egun alaxe hori, baina bueno, aleginak injuz. Bueno, superongi pasa eta asko disfrutatu. Vale, eskerrik asko, zeu epe biharra egitxien, da ondo pasa. Hemen gaude Uletxe plazan, Rotxapeako peñarekin, eta hemen daukagu Rotxapeako peñako kide bat, gaztetxoa, zer moz haude San Fermin hauetan? Bueno, San Ferminak ongi doazte, gaur bazkien eguna da, hemen Rotxapeako peñan, eta bueno, aurten utzi izan digute 40 urtearena izateagatik, utzi izan digute hemen argazkia ateratzea, udaletxean, beraz ongi. Oraintxe hor dagoen lehenengo lehendakariak, igoko dira eta argazkia aterako dugu guztio batera. Zer suportzen du peña bateko kide izatea zuretzat? Bueno, peña honetan 10 urte da amat eta bueno, oso gustora, ez? Azkenean hemen kuadrilla egiten duzu, guztiok familia bat bezala egoten gara eta bueno, peña bat San Ferminetan peña baten parte izatea, asko suposatzen du, ez? Azkenean zezenak, egun urte osoan zehar San Fermitarako prestatzen gara eta oso gustura nago. Gaurko eguna berezia da, peñaren eguna esan duzun bezala, zer daukazute prestatuta gaurko egunerako, zezenetan batez ere eta gero ja irteerarako? Bueno, argazki ofizialaren ondoren, joango gara Uslaer, Rotxapean dagoen restaurante batera jatera, bazkaltzera, eta gero, egunero bezala zeztenetara joango gara. Gero peñan beti egun honetan kallejoitik azkenak ateratzen gara, eta bueno, festa ikaragarria montatuko da. Bueno, ongi pasatzea espero dugu eta zorte hona, bersedez. Berdin, venga, zuetea. Agur. Bueno, Angel, gaurko eguna berezia da, 40. urte hurrena da aurten zurentzat, zer nola bizitzen duzu 40 urte hauetan izan duzu bizipenak? Bueno, pues azkenean hori, ia urtero egiten dugu bazkien eguna eta aurten kasualitatea ospatzen dugu 40 urterrenak
Orduan bai ongi, azkenean hori igo gara oraindik Arrotxapeatik, gure auzotik edo, eta orain, bueno, egun berezia, nahiko berezia, gainera gure ere, eta orain hori, amarretako hartu dugu auzoan, eta botatxo bat ematen dugu Iruñatik, eta gero berriro Arrotxapeara janen gara bazkaltzera, eta giroa primeran, Sanferminetan giro beti izango da primeran, eta gaurkoa gurentzat behintzat berezia. Zuretzat, zer suposatzen du Peñako kide izatea? Bueno, ni azkenean askaki eta askot ere, ni beti Arrotxapean bizi nintzen, jaio nintzen ere, orduan, claro, Arrotxapeako jendearen edo, bai Peñakoa, bai jai batzordea, bai gure auzokoa edo, beti berezia izango dela, eta orduan hori, ospatzeko eta gure adinarekin, ahal duguna, beti jaietan, bai auzoan, bai Sanferminetan, beti berezia izango dira. Hurrengo egunak nola pasako dituzute? Bueno, aguantatuko gara, ez gara berdina gure seme-alabarekin edo, baina, bueno, azkenean gaur hori aguantatu arte, eta ja pizka bat gaizki biltzen garenean edo, etxera, eta gainera hori oso gutxi kotatzen zaigu etxera joatea, eta gainera beti geisten ari garela, orduan, primeran. Bueno, Angel, mila esker eta oso ongi pasa Sanfermina hauetan. Zoi ere, agur. Zer moduz Sanferminetan? Bueno. Primeran, ba. Bai. Nongoak zarete? Altxasugak. Agurain. Eta etorri zineten atzo gauean, ala noiz? Bai, zazpitan. Eta zer egin duzue? Farra. Eta orain hemen tombolan? Tombolan tojitos. Bueno, atzo afaldu denbora galdu, eta gero, entzierrotan. Da gaur tombolan. Ba. Eta tokatu zaizu ez zerbait hemen tombolan? Txaskiz, eta delantal bat. Amatxorentzat. Sarten, tijera, melokoton, zumo, molde. Zenbat boleto erosi dituzue? 16 guztira. Doizukua, hombre. Zumoa esan denuzu. Bueno, orduan pozik ez, tokatu zaizkizuela gauza pila bat. Ba, asko. Kriston posa. Helduko gara etxera eta esango dio guamari. Periodikoa ez, baina txarten bat bai. Eta txaskiz. Ba, oso ongi eskerrik asko. Txaskiz. Oida, bale. Solomorekin, ogia, ez da ogia. Txaskizekin, taka. Listo, ez da. Bai, oso ongi, eskerrik asko. Zuei.
jaizetan gaude irekita bazkariak amaiketakoak eta afariak emateko eta, urtean zehar da komedor solidario bat, baina jaizetan da jantoki irekia pertsona guztientzat. Eta jende asko etortzen da ona? Bai, desente. Azkenean igual, atxo adibidez, bazkaltzen zeuden egun eta piko lagun, orduan gozi gaude. Eta eskaintzen dituzuen menuak eta bukatak edo ze eskaintza duzuen? Bai, denetatik, amaiketakoak, bazkaria, menu bat, 28 eurozkoa, eta gero faritzeko bukatak eta menuak. Eta San Ferminetan honek jarraitzen du izaten solidarioa? Bai, benefizio guztiak, gure emergentziazko proiektura jaten da, orduan, da lan polita ez. Azkenean voluntarioak eta langileak hemen gaude hori egiteko eta oso gustora. Eta San Ferminetan ateratzen den diruarekin zer egiten da? Gure emergentziazko proiektura joan da diru guztia eta horretarako gaude. Eta proiektu horrek, zertan da proiektu? Bai, da, jantoki solidarioa, despentsa solidarioa bebai badaukagu justo Rotxapean, eta gero, etxe, beste, etxeak baditu hemen Iruñan, eta, aurrezko komunidad de aprendizaje batera doa diru guztia. Suposatzen dut San Ferminetan lortzen duzuela, indar asko eta esan dira ere, no? Bai, eta gainera indarra jendea ematen dugu, ez? Azkenean da, oso polita da nola pertsona asko etortzen dira hemen eta oso gustora bai. Eskerrik asko eta animatzen dugu jendea ona etortzera. Bale, eskerrik asko zuei. Txaranga mundua, txarangero izan da pasea, bestiak entzutia,
ikusi goizia, eta ambientia, egun guztian jendia daukalia, komodua jotzeko entzat, erantzuna da kasu jendartetik, eta... Lan jarraituko duzu etortzen horren urtetan ere? Bueno, peina kontratatzen baigu, gu prest. Mila eskerta hau zen pasa. Berdin, Thank you.